Nei sorkuntza berez gustatzen zait, eta eraikuntzak badu hori, ezerezetik jendearen gustoko dan zerbait egiten saiatzen gara. Jendearekin harremana gustatzen zait. Eta beraien beharrak erantzuten eta laguntzen. Batzuri oso argi dakate bere edifizioa nola den, asko erresten digute lana, beste batzuk ez dakite ezer. Orduan egin behar dezu labor de investigación, junudalea, artxiboa, galdetu. Egunerokotasunen baiteian lanak, kontrolatzea, obra etortzian materialak. Vamos teniendo distintos proyectos que los edificios en los que trabajamos siempre van cambiando. Ezerezetik edo dagoenari forma eman. Y ese hecho de poder enfrentarte a nuevos retos continuamente siempre es algo que me llama mucho la atención. Ogibide bat lortze be, baina pertsona bezala nola garatzean. Hori da asko gustatzen zaitena. Es un poco ese estar viva, ese estar aprendiendo. Bere burukin segurtasun lortzie, eskola gogukin etortzie. Eta ni jende gazte animatuko nuke horrelako lanak hartzea, ze oso aberasgarri dira. Baliagarri den zerbaitetan bilakatze hori da polita. Eta guraso daude oso gustoa. Ikuste be ikasliek, behaien seme-alabak gustoa etortzaiela eskola. Orduan hori guretzako ja nahiko.